Joan den asteazkenean, ustailaren 14an, bi pertsonak hirugarren bati eraso zioten. Marikon de mierda, gehi de mierda, te boi arrajar, eta ze donde bibes bezalako mehatxuak eginez. Hau Lizarrako hiri zerbitzuan gertatu zen, hemen, Lizarraldean. Kezkatuta, nekatuta, eta zerre bizian gaude. Gure inguruan nabaritzen ari garen eraso kopuruaren gorakadaz kezkatuta. Jasaten ditugun erasoak naturalizatzea, seguru esentitzeaz eta lasai bizi ezin izateaz nekatuta. Eta sistema ziz heteropatriarkal honetatik bizirik iraun beharko izateko amorraturik. Ez gara kikilduko eta ez gara armairura itzuliko. Gure existentzia ozen aldarrikatzen ari gara hemen. Gorrotoak ez du lekurik, ez gure auzoetan, ez gure herrietan ere. Era berean, publikoki izalatu nahi dugu, las deiezak ez ziola eraso horri erantzun, eta ez duela inoizaren erantzukizunik hartu. Autobusa pertsonazko kerostera joateko gizartearentzako edo lan egina izateko behar duten funtsezko garraio bide publikoa da, eta espazio seguria izatea behar dugu. Erantzun bat eta protokoloak sortzea eskatzen dugu. Eraz horiek zerbitzu publikoetan berriro gerta ez daitezen. Nafarroako gobernuari, Lizarrako udalari eta medirindateari eskatzen diogu bere zerbitzu guzti jarduera protokolo egokiak eskatzeko. Zerbitzu horien benetan iritsigarriak izan daitezen guztiontzat. Herri biziak aldarrikatzen ditugu, gure sexualitatea, genero identitatea edo bizi proiektua askatasunez existitu eta garatu izateko. Argi utzi nahi dugu Lizarraldean jarrera eta arazo horiek ez dutela lekurik, eta ez dugula arazo bat bera ere erantzun gabe utziko. Gora borroka Transboio Marika! Gora borroka Transboio Marika! Gora borroka Transboio Marika!